egindako deioni hola erantzutera. Egindako xumionetan, jakin dakizuenez, Jose Antonio Basolo Tiliño kontu dugu. Eta ez dezan asko egiten, gore goziko eskatuko dugu. Nahi duzunean dugunean, txameko dugunean dugu. Guretzako dantzari eta izatean, azar daitezela zira, banango zara Tiliñori eskutzera. Jose Antonio Basolok, Tiliñon, orain arte egin duen lanak daukan garrantziaz jabetuta, gaur hemen eskerrik asko esan nahi diogu. Baina Euskal Herriko Trikitixa elkarteak bakarrik ez. Jurretak, zure herriak ere eskerrik asko esan nahi dizu. Horregatik hemen dugu gaur, gurekin, Iñaki Gil, Jurretako kultur zinegotzia, eta berriki esango diogu igotzero. Oraingoan, gure herria eta bertako tradizio eta kultura ezagutzera eman duen herritar bati egingo zaio penaldu. Jose Javier Abasolo Tiliño, hain zuzen. Hainbeste urtetan, bizilik batzutan, dantzari-dantzaren bueltan bestetan, eta trikiti soinuz inguraturik beste askotan, hainbat eta hainbat lan egin Tiliño. Eta horretako dela, herritar guztien disenean, bihotxez eskertu nahi dio egitako lan eta legin guztia. Eskerrik asko. Jose Javier Abasolo, orain bai, berrioek zetraizi egiten duten. Jose Javier Abasolo Tiliño, 1957 urtean, azaroaren 25ean jaio zen. 15 urterekin hasi zen lanean. Tornulari gisa edo muntaia lanetan aritu izan da ofizioz. Afizioz ordea, euskal kulturzalea izan da, eta da. Gaztetxo zela hasi zen dantzan, eta momentuko kultur zurrunbiloaren mugimenduari jarraiki, dantza zaharrak berreskuratzi egin. Dantzari dantza berreskuratzen makinen lagun egin du Tiliño. Eta gaur, dantzariek, lehen hemen ikusi dituzun dantzari horiek, ez dute gutxik egin nahi izan. Izan ere gurekin ditugu, Tiliñori, dantzari dantza eta arku dantza eskaintzeko prest. Aurrera bat.
Baina baina berandu eta hori baina nire ustez eski edatu idatzen dut. No, que será. Regular